Mazedoniako museoa herrialdeko museorik zaharrenetako bat da. Skopjeko Antzinako bazarrean dago. Skopjeko kale gotorlekuaren ondoan. Mazedoniako museoa 3 museoren bateratzen sortu zen. Arkeologikoa, historikoa eta etnografikoa. Bideo honetan atal etnografikotik egingo dugu ibilaldi bat. Museoak Mazedoniako bizimoduaren eta kulturaren inguruko lekukotasunak gordetzen ditu. Slaviarrak 6. mendean finkatu zirenetik, 2. mundu gerraren amaierara arte. Erakusketa etnografikoak bilduma bikainak ditu. Alde batetik errejantziak, bizi tradizionalak, garai bateko arkitektura, ondare inmateriala eta musika treska, noski. Horiez gain, ehungintza, artisautza eta abeltzaintza tradizionaleko moduak ere jasotzen dira bertan. Egungo eraikina 1963ko lurrikarak eta gero Skopjek jasotako nazioarteko laguntzei esker eraiki zen eta Kenzo Tangeren hiria berreraikitzeko planean integratu zen. Horregatik edifizioa brutalismo estilokoa da. Eraikinak 3 diseinuan bikaina dauko, ezen eskultura arkitektoniko moderno hau erakusketaren estetika historikoa inongo zalapartarik gabe osatzen baita. Hormigoiaren lerro naturalak bat egiten dute bazarraren teilatu gorriekin eta korsumilijaneko harresizko horma erdi arokoetan. Antzinako bazarraren eta Mazedoniako museoaren ikuspegi honena Arka hoteleko terrazatik gozatzen da. Başalen romaner, gilaven şevaler, ne karavan korkani, ne kamerav şorori. Nikom sve do danas rekla ovo sad ću na glas. Sad ću vikat nek se čuje, neka svijetom odjekuje. Ne znam da sam mrtva ili živa, otkad si mi skinuo krila, ne sjećam se da sam sretna bila. Dani su bez broja.